Bagatoz. Iristen ari gara, Elgoibar ikastolara gatoz. Eta gaurko gaian, grafitiak, goazen iritzi desberdinak entzutera. Hau kalekume da, 10. kapitulua. Bai, bigarren mailako ikaslea gara. Eta zuheri zer iruditzen zaizue grafitia kaletik antzean marraztuta egotea? Ondo, hola errixen dekoratze dute, baina ni piatu deitu. Eta zelako marrazkiak edo zer jartzen dezu edo? Gauza, logoko, zuna. Eta raperak zarete? Hau ez asko, baina ni... Gugera kalekunde programako eta grafitisa gustatu zaizkizu? Grafitiak, bai, batzu bai. Ikastola batian egitea, ez da, dinduko zaiz, ez dela lekurik egokiena. Estetikoki polita da, kolore oso polita da dituzte, eta mesua ere Zako grafitian marrazten ikasteko asignatura herriak jaiko dute. Hartzeko dira? Arte lanetan sekulen sistemate trebea, grafitiak gustatzen ezkit, baina ez naiz batere grafitiak itzen. Zer ez kasu grafitizari buruz? Edozein tokitan pinturak agertzen dira, eta grafitia baino gehiago dira pinturak desordenatuak. Orokorrean ala erosten dute, artistiban egiten direnak oso poetan direla. Zein da zure iritzia grafitiari buruz? Grafitiak nahi zaite adierazpen bide bezala zuze egokiak dira, baina batzutan igual ez dira toki egokienetan egiten, orduan topa behar da oreka. Zure nahi dezuko zo? Ez, marrazkilari oso txarra naiz, oso ezagin marrazten eta... Mundu bakarra edizioan dana, eta gu kalekumeok horren lekuko izan gara beste behin. Grafitien programa bukatu da, hurrengora arte.